Imanol Pradales lehendakari jauna, Aitor Esteban EBBko presidentea, herri erakundeetako ordezkariok, Sabino Arana Fundazioaren patronatuko kideok, jaun andreok, egun on eta eskerrik asko beste behin ere ekitaldi honetan gurekin izateagatik. Un cariñoso saludo también a quienes estáis siguiendo este acto vía streaming. Bereziki, une honetan mundu zabalean gurekin bat eginda zaudeten euskal etxeetakoei. Eta Andonik zioen bezala, gala hasi baino lehen utzidazue Adamuzen izandako tren istripuaren biktimak gogoratzen eta gure elkartasunik sakonena adierazten hildako eta zauritu izan diren guztien familiakoei. Sabino Arana Fundazioaren izenean gure babesa eta laguntza helarazi nahi dizuegu guztiei. Desde hace 37 años, el último domingo del mes de enero es para nosotros y nosotras un día especial. Es el día de la gala de nuestros premios, los premios Sabino Arana. Egun berezia diot, gaur goizean gure saridunen distira eta bihotzaren berotasuna uztartzen ditugulako. Ametsak eta amets horiek errealitate bihurtzeko erronka ezkontzen ditugulako. Euskadik munduarekin bat egiten duelako eta iragana, oraina eta etorkizuna elkartzen ditugulako. Bihar urtarrilak 26 dituela, 161 urte beteko dira Sabino Arana Abandon jaio zala. Gaurko ekitaldian ez ditugu Sabino Arana Goiriren izatea eta nortasuna luze zabal jorratuko, baina bai utzidazue gauza bat aipatzen. 19. mendearen amaieran eta 20. mendearen hasieran erein zuen haziak fruitua ematen jarraitzen du. Horregatik, fundazioak behin eta berriro berretsi nahi du Arana beraren uste sendo eta sakona. Euskadi nazio bat da. Berezko nortasuna duen komunitate bat, anitza eta kohesionatua, munduari zabalik dagoena eta justizia soziala, elkartasuna eta bizikidetza bultzatzen dituena. Herrialde moderno, sortzaile eta berritzailea gara. Autogobernuan, bakean eta aurrerapen partekatuan sinisten duena. Esa Euskadi no es una idea abstracta, sino una realidad que construimos día a día entre todas y todos, mediante el trabajo, el esfuerzo y el compromiso colectivo. Euskadi es una realidad abierta al mundo, decía, que poco tiene que ver con el contexto político, social y económico que vio y conoció el propio Sabino Arana y que hoy nos tiene mirando a Europa y al mundo más que nunca en nuestra historia. Una Europa que se encuentra en un momento decisivo y en el que naciones sin Estado como Euskadi queremos aportar y contribuir. Con la convicción de que las regiones son actores clave en la construcción europea, la Fundación estará la próxima semana en Bruselas para analizar con agentes institucionales europeos la situación actual, en el que será nuestro primer acto en esta etapa como Fundación en el ámbito internacional. Y nuestros premiados y premiadas de hoy, así como los de ediciones pasadas, son sin duda un buen exponente de esa nación que acabo de describir. Hoy reconocemos la excelencia científica y el compromiso con el territorio en la figura del doctor Eduardo Anitua, referente mundial en medicina regenerativa e implantología oral. Un científico que demuestra que en Euskadi se investiga, se innova y se lidera al máximo nivel internacional, sin por ello perder el vínculo con la comunidad y poniendo la mirada en mejorar la vida de las personas. Su trayectoria es un claro ejemplo de cómo el conocimiento se pone al servicio del bien común y se convierte en progreso compartido. Kirolaren arloa ere balioak sustatzeko eskola eta berdintasunaren eragiletzat dugu. Horregatik, bera-bera emakumezkoen eskubaloien erreferente bikaina aintzatetsi nahi dugu gaur. Bera-bera historian irmotasuna, taldelana eta goranahi zintzoa eta emakume kirolarien hainbat belaunaldi prestatzeko konpromisoa ditugu taldearen nolakotasun aipagarrienetakoak. Bera Bera no solo ha ganado títulos, que también. Ha ganado respeto, ha creado afición y ha contribuido decisivamente a que el deporte femenino ocupe el lugar que le corresponde en nuestra sociedad. Era berean, enpresa eta industria ulertzeko gure-gurea den molde bati gorazarre egin nahi diogu gaur. Saria Etxeondo enpresari emanez. Etxeondok artisautza tradizioa eta berrikuntza teknologikoa ezin hobeto uztartzen jakin du. Eta kirol arropa Euskadin ekoitzirik bikaintasuna, zintzotasuna eta xehetasunen zaintza oinarri dituen marka hedatu du mundu zabalean. Etxeondo encarna una cultura empresarial, una cultura comprometida con el territorio, la sociedad, con el trabajo bien hecho y con una forma ética de competir y de crecer. Este año, además, nuestros premios miran con especial intensidad al mundo y a quienes más sufren en particular. Al reconocer a UNRWA, la Agencia de Naciones Unidas para las Personas Refugiadas de Palestina, afirmamos con claridad que la solidaridad internacional, la defensa de los derechos humanos y la apuesta por la paz forman parte de nuestra identidad como pueblo. En un contexto de extrema gravedad humanitaria, este reconocimiento es también un gesto ético y político, el de una Euskadi comprometida con la dignidad humana, con la justicia y con la resolución pacífica de los conflictos. Kulturak eta identitateak ere leku garrantzitsua betetzen dute ekitaldi honetan. Enrique Zelaia musikari, musikagile eta folkloristaren bitartez bereziki. Enriqueren bizitza gure memoria kulturala berreskuratu, transmititzeko etenik gabeko konpromisoaren adibide ederra eta ezin hobea dugu. Nafarroatik komunitate ikuspegi miresgarria erabiliz, tradizioak biziberritu, soinu herrikoia duindu eta belaunaldien arteko lotura ezarriz. Su trabajo demuestra que la cultura popular no es cosa del pasado, sino raíz viva y materia prima para un futuro compartido. Azkenik, bihotz bihotzez Juan Mari Atutxa aintzatu nahi dugu gaur, zerbitzu publikoari eskainitako bizitzagatik, bere koherentziagatik, gizalegeko adoreagatik eta bizikidetza demokratikoaren aldeko konpromiso irmoagatik. Juan Mari Atutxak erakutsitako kemena batik bat urterik zailenetan egindako legezkotasun demokratikoaren defentsak sakrifizio pertsonalak ekarri dizkio. Eta bakearen aldeko apostu sendoak gidatuta egiazko ondare morala da herri honentzat. Zalantzarik gabe, honako sari hau pertsonari berari egiten diogun gorespenaren erakusgarri da. Baina aldi berean, politikagintzan aritzeko modu hori ere, osotasunean, erantzukizunean eta erakundeekiko errespetuan funtsatuta goraipatu nahi ditugu. Hoy, de manera especial, decía, reconocemos una trayectoria de servicio público, de coherencia, de coraje cívico y compromiso con la convivencia democrática en la figura de Juan Mari Atutxa. Su vida institucional, marcada por la defensa de la legalidad democrática en los años más difíciles, por el sacrificio personal y por una firme apuesta por la paz, constituye un legado moral para este país. Este premio es un homenaje a su persona, sí, pero también a una forma de hacer política desde la integridad, la responsabilidad y el respeto a las instituciones. Seis trayectorias, observarán ustedes, diferentes, seis historias singulares, pero con un mismo hilo conductor, el servicio a la sociedad, el compromiso con Euskadi y la convicción de que el progreso es el verdadero valor compartido que tenemos entre todos. Y permítame señalar que este Teatro Arriaga es también ese símbolo de capacidad de reinventarnos y progresar como sociedad. Arrasado por las inundaciones de 1983, este año se cumplirán 40 años de su reconstrucción en diciembre de 1986. Un símbolo de que en esta vida somos capaces de sobreponernos a cualquier adversidad si trabajamos de forma colectiva. Este es el ejemplo de nuestro país. Eduardo, Bera Bera, Etxeondo, Unrua, Enrique, Juan Mari. Esan beharrik ez dago zuek zaretela gaurko eguna berezi egiten duzuenok. Un día para recordar por el compromiso, el coraje, los valores, la defensa de la paz y de la identidad y del trabajo bien hecho. Vosotros y vosotras sois los que hacéis extraordinario este día. Eskerrik asko guztioi eta ekin diozagun lanari.